garikoitzekin honan eta askotien herri komunikabide bat falta dala, beste leku askotan badaola eta eta guke gure aldetik ba talde bat hortxe unibertsitatean askotia taldetxoa bagatxo denan ba antzeko ideia burun voltaka eta hola xe zigitxinan kafe bat hartzeko baldiu eta eta hortxe hementxe gauden lekuan hementxe hazi honan pretentzio hondi gabe eta gogo eta hondik egin eta egin bertzat nahi ikutu eta jazta beste herri batzukan zeintzan eta utxoa hori ikusi eta bueno, eta etxe aitzitzean, atar aldizkai denak peatinak ipintzeko. Bueno, jarta inbadiu. Ramoneke pazintzia da. Sekuletziunan ezerre esan, sekulako. Hortek, nan, dezdrogu itxikitzeko? Bueno, ba, maginat bilera entzegen hemen. Maginat ordu sartu zegen hemen. Da, bueno, hemen otezien, atzin jarrik eta zean. Eta hemen azizin bai. Da, bueno, ondo arra zegin hemen zet eta hoxe, beste urte mordu nahi hola zehitzien. Eta gu hemen nago bat. Nahi hemen nago. Gogatzen naiz nola hauen dela hogei urte bisitan etorri zian, masixatzenetik, eta kontatu nilean Zumaian Baleiken eta zehiten gendun. Gu ere alaxe ibili ginean beste aldizkari batzutan eta galdezka eta gustoa egiten den lana da hori. Eta guain, ikusten detenian webguniakin eta aldizkaria eta hor segitzen dula, ba, zorionak eman nahi dizkizuet eta animoak beste hogei edo berrogei urtean hola ise segitzeko. Bueno, urte guzti hauetan ez da xamurra izen bidia, ba, nahi baino oztopo gehiago suertatzei alako, baina, bueno, animo eta indarrak beste urte askon lanen segitzeko. Hori, ba, jarraitu ezagun danok gure txikitiken euskeri indartzen, euskeraz kontatzen gertatzeana, eta, hoxe, ba, animo eta ta zorionak. Bueno, lehenik eta behin zorionak masixatzeni, eta, bueno, bertan lanin jardun deben danai. Eta baita beak, ba, hogei urte bete ditzan, ba, lagundu deben guztiei. Nik uste herri komunikabidik eta euskeraz berrezkuk eta ezinbestekuk diela, eta hoiek aurrea segitzeko danan berraizitela herritar guztiena, eta baita erakundinare. Eta segi dezala beste hainbat urtin aurrea, eta segi horretako ba, bueno, lan asko inberkoa. Zoriona maixatzen, hogei urtea behatik. Zei, olaxa, eskotio historizen zabaltzen. Kro, kro! Hasierako helburu ez, una, esan dela, gogo eta hondik egin be. Euskara elkartirek berotu, una? Beroa. Uste nire nahi zen zela, revista bat eta txelo gogo eta... Herri aldizkai bat, herriko notizixek, herriko... Zero aliata eta gero... Eta gero gero. Oso garbi euskara zitzen bertzela, baina egin zen oso helburu soziolinguistik aldetik, inolako arestea teorikoiko, helburu garbik, eta gero, bueno, oso laxe bertzuna eta laxe. Euskara zitzen bertzuna, herri aldizkari bat, hainbeste horri eta aurrea. Eta kitio, laguntalde bat gonden, laneako prez, orduan denbora libre asko eta... Bai, eta karo baki. Orduan betxan, zarrenak zauzkena notasei urte eta gaztenak emeretzi. Eta karo, ba, gaztetasuna lotxa, beki horregitik igadik zarrena. Zarrena beha. Ni erdixen atxan, notainu atxezkean da huiz zauzkea behan. Gu gaztena, emeretzi, bai. Eta, bueno, emeretzi dai. Hoxe, egin bertzala eta baki, gaztetan dana bukali ikusten eta aurrea. Ba, beste herrixetako aldizkari pilo bat bildu. Bildu, olaxe, tonto bai, lage. Bai. Bati eskau, besti eskau, batek lagungu, arrasateko, besti geldu beharko, olaxe bildu aldizkari pilo bat, eta, venga, nolako inberdeo. Olako txia, olako portabio, olako olaxe izan. Eta gero, dendaz denda, akortatzen da, revista hausekin, dendaz denda, akortatzen kazetaritzi gustatzen zuten eta modua zenbait ere herri mailan kazetaritza munduko gauze hosek aurrea ematia. Eta bi gauzek alde batetik euskerien inguruko lanketa bat egiteko eta beste alde batetik ba, kazetaritza lan hori egiteko eta bat ere herrixen bertati sortuteko komunikabide bat edukitzeko, ez? Ba, euskeraz noski eta ba,
ba askotxisek gabezi hori ere bazauken, ez? Ba bai komunikazioan eta bai euskeraz komunikatzeko ordu hortan eta nire kasun bi gauze hosek batu ziren. Eta nire kasun da igualtzu. Orduan txekasetaritza ikasketa bukote eta asko ze honetiko danin euskera dan arlunda kasetaritzan bai, herri kasetaritzan, toki kasetaritzan geixo. Eta gero ingurune bazien hola esperientzia batzuk Aziberrisek eta ba, balik eta horako gauze batzuk pixke traktorina entzera gure ezean. Eta gero ikusten nuen batean nire belaunaldiko jende izan hola, eta horrek asko ditu, talde bat ezartzeko hola otzin. Eta ba, hori karmen ez da izan bakizu eta bueno, ba, arrexo intzitza edan egin, eta bueno, osartu ditzen, guztua. Nire sekule entrevista egiteke eta entrevista egitea. Eta gero denda eta gero eta gero eta gero eta gero. Revisti eskun neukitzien ze gozada, lehen balde zola. Lehen balde altartzen ikusi gendun arte. Zema guelta ite egin izan Matiaren ana. Akordak honi da, dide. Akordak honi ez. Zema guelta, a ber, ja baltzan da, baltzan da. Banak etirek edo, hasirak. Banao, hauzuk eta zen hasiran hainbesterez, hainbesterez nena, duzu bako itzen zituen hainbeste eta horretaz. Zer hori herri osoa zabaltzen hasi ginen, karo, eta gara eta. Tardun hartu ginen azken dien, banak etirek edo. Beste kuadrilla bat hartu eta... Badakila gogorra intze dela ordun maixatzeneku eta gaur daudela daudelekun ordun intze beneagik eta gaur mila oso rekonozite da dela eta zorionak hogei urtatik eta beste hogei intze dexela eta zon dexela. Horra, bigarri zen bat ez bazkide batzuk nola azira-azirako asek hundik gaur eguno hundik sentitze den eta fidelidade erakutsi den guztiago denetan. Lehenengo bazkide ezin nintzen, ne akordatzen hon. Akordatzen hon perfectamente, mil mari azpian. Musiko, bai, izan unan lehenengo bazkide ditzen. Baina esan duen, bai, holako proiektu hona da errexetzen. Nola intzinen bazkide akordatzen altzea? Ez. Nahi zagotatzen, bat ematek zerbait izango ziren, da Carmen izango zen, ze asmo zeuden da ondo iruditu ziren, ez ari bai gai, nire apuntago. Olaxe, simplemente, olaxe izango zela pentsatzen, oinen nahi zagotatzen, pentsatzen bat urte dien, ogei entzet. Eta baina hogei urte eta gara esan dizuen lehenengo bazkiria zuzeara sorpresi izen da? Ba, sorpresi, bai, nire txiten burutipa zaure inori. Bakarri nagoe kontaktu egon, olaxe, betire zurekin zein berdego eta hor ditxuri da honez, harapok ditxu, baina horretik egin beste baten akordatzen nahiz. Ez dakit zeintza baino, neska matekin gizki heldi honi zen, ez nahi itzatu ustatzen olagoi, nahi pake-pakin lagata. Na, pixket, molestau ez dakit zeintza baino, etzikun guztau, badakit, baino. Bueno, ez da igualare irugarren bazki izen olelena ez, ja betiko hor geratzea zuz ja olelena ez? Bueno, bai, ala izingoa. Berezize. Meritxo antxarra izingoa, meritxo. Eta ondikene, masixatzen irakurtzen zegitzen. Bai. Gaina euse bat galdetu nahi zuen, bueno, hori hauek grabaute ego lertzen baino. Dibuju ezea, ez da txistia ipintzeuna zein da. Zeutzea bai izingo. Zure guztoko gaxek? Hola, ze interesatzen zatzu gaxena? Musika lorra o...? Bueno, nire abizitzu dide musikia, pintxuria eta irakurtzia. Iru, hori egin egun eharki, goizien pasirea eta arratzaldin lehen taliaretan zuz laborez ezatezan emakubina da, o zerretza guenana,
profesiona sus labores, ba, sus labores hoy en día. Ta masiatzen euskara batunda dana. Bai, masiatzen hori gustatzen da, bai. Beintzak irakurtzeko hala berruk, zeatan da eskribitze izen zeak eta noelak eta euskara itxurezko nertzen batzuten gehi bezala, hain ondo ipinite daure ez dugu, askotan entendi gure egiten. Batiz bat, zean horrekizitan, poesiko liburu eta puf, letzen azte zea, eta supera hui, zer dira, no, baina, hau, dizion esu bat, eta betira. Bai. Oso euskaltzali zen altzea gaztetatik, eh? Ez, bueno, asko guztu izan zala, nio, ez, behin ez nahi zinifikau, ez, ez, ez. Eta nola ikasi zen duzuk euskeria? Euskeria, txien, txien, beste gara bezala txera, baina eskolan da ez, ordu netzegoen euskeria eskolan netzegoen. Da gehiago izango izut, askotan pixke eta derriotzen ginen zen euskeraz itzi merrin etxien da, beti ez, beti, normalin beti euskeraz egizan, baina haik izan agoratzen naiz nahi ikizila, erdea zen, erdea gezatien, orduan guk hemen ikizten duen, de zamein edo nostien ikizten duen, bueno, batxilera ikizten ari nintzen nahi orduan, nintzen bosgarren urtea, gozta izan jau nintzen, baina pasatzen zen, hemen ikisi, zean, bueno, liburu ge, erdera zeure, klaro, erdera zikizte gendun, de gero hanen zamine orala izate zan, idatzi dugu ez, dana, zea, orale ez, da, askotan jakine ezin ezan, maizien aurrein tribunala hor, da, galdera bat egin ezizu ez, da, jakinearen espresago ezin, zean, beti euskeraz nola ite gendun, da, ite ezan zean, euskeraz, erderaz ikizim erdeo, ez dela, zaminetan da, dibikulta, edo senti, hori neri bakarri ditzen, askona, zan hemen, Hala. Euskeraz irakurtzeko eta idazteko? Hori idatzi ez dut ondo egin ez, baina irakurri, bai, baina irakurri hori neu lan ezateko jubileu nintzen, imezela hazin nintzen nolako hor zer egin. Da, neu hartu nun asmo bat, proposito bat, egun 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 egin zer itzi, zean bat, euskerazko gauzen batzu letu. Zeo zeta, nola xe, poli, poli. Noiz irakurtzezu, masizaten? Nez gustatzen zatzu irakurtzi orokorrin? Ba, arratzaldetien, ba, bazkalut nuen generalin, periodiko berriz iluntzin, letzet, generalin, zehain, ez da, apaldute gero, periodiko izin bai, zehak, letra hundisek, da gero, ja, interesa usatzen haute, haute, hau, iluntzea gota, gabi, no, gara, humaino gero, no, zehain. Zenbat denbora irakurtzei dedikatzi zozu? Ba, gora beri ez esku hartin zer dagoetan. Batzu egin badakizu, engantxeu ezatean aztezea eta letzen da zei, ero zer momentuten, da lehik egin zozu behar, ego beste batzu berriz, busketaka, da, noiz egin, egun izan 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 behar, zer egin, ordu eta tibi ordu, egin noiz. Gordeta dauzketzu batzuk? Batzuk, bai, bai. Eta beste batzuk berriz, hori badakit, bada ona. Gaineko, zera, portari guzitan dina, gordo naiz. Hau, kariño berezisekin hori gozu gordeta, eh? Zerba, saldute, eh? Alperrik baino, bai, gehutza bentzat oso, oso kariño, kariño berregu, berregu go kariño dunek. Azala, zeure argazkizekin. Bai, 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 ez da hori zegi. Hola, xe. Askoti moduko herri baten, herriko kontu kontatzeko ba euskaraz ezin bertzula, uste hori. Eta gero, niko, kini ikusten, ba, nintasuk, edo beste jende bat euskaraz oitu gabe zehen irakurtzea, eta marxetzen ekin, ba, irakurtzea. Irakurtzea. Ba, erretratu ikustea jute zala, eta gero... Nire erdaldun bat zuen esan zen, ba ez dut ulertzen, hemen ere hilo bat zaltzea argazkita. Erdaldun behar galdetze jo, hemen zeipintzen dut, zuen zetira, bai urtaldun entzate ez da, adu lotura bat euskarekin. Eta ez unarri teoriko eta bizo, bueno, opintzeko modu bat. Nik uste, lorpen handienetako bat bintze dela, inoiz euskaraz irakurtzea ez duen euskaldun horrek, gutxinez nasizatzen irakurtzen dut. Eta horrekin bakarri ja, esate honan ba, zeo zein dina, zeo ze... Bizi nize bazkide lehenengo lehenengo da. Firme batzen hasi zineko. Zenbat urte gino? Zenbat urte zauzken gino? Ez daki zenbat izango, dexente urte. Gero, zauzkin bakari behartzen zizio, besti ez. Da, nik, lehenengo lehenengo, nahi Jose Torresten,
ontsene ikusi txetatik gota. Bai, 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 zain esan duen. Eta, kontesta jo esan esan. Nik, hotxe ikusi dut euskiraz lezen. Eta gure goietak ero haitu zen izan zen bai, beti hori izan tezu. Bueno, azteko zorionak masixatzen hogei urte inditulako. Garbi da berberrezku dala masixatzen asko itxixen, eta beraz, ba, segi hola ise. Mila esker, hogei urte hauetan masixatzen osatu duzuen talde osoari. Baita laguntzaile izan dituzuen hori, voluntario, eta nola ez, babeslei ere. Hogei urte hauetan egin duzuen lan guztiatik, zorionak eta eskerrik ezkoren. Kaixo, Arantxa Zubizarreta naiz, Azkotxiko Xabier Munibe ikastolako zuzendaria. Zorionak, Azkotxiko masixatzen aldizkaria, biziri mantentzen dezuten guztioi. Euskeraz irakurri eta bizitzeko tresna ezin hobea. Eta gainare danona. Zorionak eta horrelaxe jarraitu beste hogei urte. Elkarrizketak nik uste dut, elkarrizketan bai. Adizila. Hendi bere erriki guzti hor bai. Natur itzaitzen da. Gaina ganetatik guztan duen. Bai. Zene, eta arlo diferentetak, baina asko txixo hortan oso, oso abelatza da. Eta bai kultura mailan, bai politika mailan, bai udaletxetik, hainbat lekutatik, eta nik uste jende piloa pasau zara. Eta, gauza interesanti bai, gainera. Besti emoio komiki bat egon zan, Mikel Garatek dibujatzezuna betire, eta horreke kritika punto egitezun, bai. Bizitxe egitezun. Eta bai. Moio entzan personaje bat askoekin. Osea, asmauteko personaje bat, gehoia egin un konkursu bilatzeko moio, eta ez da gizte tirau genuen hortaz. Baino bizentza, afuio bat, moio, agertzatzen moio, bez? Ze, eguneroko realidade horri atatzen zion puntie pixket eta famoso itza moi. Kamisetak eta nire egin ditu. Kultura atalai dago kisunez, bueno, iruzati bezala ipiniko genituzke, alde batetik hasieran ba, diru etekin etatzeko entzinak, hasire lehen nahi zentzen Ruper Ordorikatanarekin, bastartxo gainezka, eta hola zehiu genuen, alde bat, bukatu genuen, ba, alde batetik dirue irabazik etzalako ikusten da gero beste zentzu bat ematen nahizikolako. Eta Fermin Muguruza izan zen horren adierazle. Oso jende asko karri zuen, baina ekonomiko etzan arrakastatzu eta hor beste buelta bat eman ginen, da azte kulturalakin ekin ginen. Urtin bi azte kultural, ba, intergeixo emateko euskerri presentzia geixo egitzeko kulturan. Eta horrela jarraitu genuen, eta gero ikusi genuen horren barrun, ba, inberrin bakarrik batu mintza, besti helduntza eta holako zehose geixo inbertzela. Eta ikusi izan, ba, gabezisek aztertu, adibidez euskeraz gutxi irakurtzea, eta sortu zen ba, irakurri gozatu eta oparitu. Euskera zinema gutxi oteala, ba, laburbira sortu zen, da hor beti esan behar ba, topaguni laguntza hondiz eukide eula, Euskaldunan elkartin ba, federazioak aldetik, eta gero horren adierazdi edo gaur egun arrakastak izan izan duna, danok ezautzen zuten, ba, hor behar joku gizemo litzake. Da hori da gutxi gora gara laburtute. Kulturar lokue. Ni oso guztuan egon, ni gaina beti izaten webune bat bertzala, potenti bertzala, eta uste kriston apustue ende ustera, eta ondo edala funtzionatzen. Osa ikustet, osa nire referenti da asko itxiko notizia berdituta nien, zinduda, eta juten ez, da pun, hor daude, eta dana dago. Bueno, maixatzen egin, azkeneko goi urte bertan indun, ba, lana benetan ezkertze bizen da. Gaur egunin, ba, erriko kontu zenteratzeko eta batiz bat euskera zenteratzeko ba, gaztiok zare sozialak nintzen jau, Facebook ez bat Twitterra eta bestelago kontu. Eta bueno, oin eken aia lana benetan ba, derrezko ala eritzen egin eta garrantzizko egin lana, orduan beste ipen zorionak emati eratzen egin. Ba, eneriz naiz, Erniarraitz Bertsozale elkarteko kide bezala ina izitzen eta bueno, masiatzen egin zorionak emati bere urte horrenatik eta nola ez, ba, eskerrak herriko eragile gehan partetik, ba, guk astero bertso eskolatan lantze duguna erakusteko aukeri emateatik, eta herri zen egitun ekintza desberdinek zabaltzeko aukera bat gehiago dalako masiatzen eta geure txoku eguzteatik. Oso hondo ikusten di? Nik bai, uf, nik izton pozartu nun, jakin nun inberreze bazatorrela. Azkenin, eta hasieran aipau ditugun arrazoi osiatik, bai, alde batetik, herri zen gabezia hundi bat dago zauan o geldi uzan komunikazio mailan,
komunikazio bideik ez da, badaude baina oso mugau edia. Eta bertzan, herri mailan, informazio modu duin baten atatzie eta ikuspegi diferentekin eta tratamentu diferentin baten, eta ni alde hortatik beti zaiotegea ikusteko eta gero beste alde batetik bat ere euskara normalizazioan kezka hori, ez? Azkeneko urte hauetan ikustea, ez dakit datuk beti objektibo dien, ez? Baina azkeneko urteetako datuk beherako joeri erakutsi dabe. Eta nik usten dut bai dala masiatzen herrialdizkai behare tresna bat euskara normalizazio hori bultzatzeko, ez? Azken finin euskara zirakurtzeko eta euskara hori sustatzeko herritarren artin, ez? Bestela ez jendik nik uste ez dauk eta orokorrin aldizkai ez dauke soporteik euskara zirakurtzeko, liburuk edo zea, baina hau eskure jartzezu. Eskure jartzezu herriko albizti dilako, jende interesabait izakolako, eta mila arazoiatik orduan gertuko eztasun horrek emateu, alde batetik informazio eta beste alde batetik euskeran bide hori eki, ez? Eta, oso ondoa izatela. Nola eskertu, hainbat urteko lana, horrela hitzez beharko du lehen da bizi, eta mila esker bide lagun izan zaituztelako lehenik. Mila esker baita ere, erakutsitako kemen, eta indargatik. Mila esker gure euskararen alde egindako apustu zintzo eta leialagatik. Eta mila esker errazkenik euskararen normalizazioan erronka berriei aurre egiteko erakutsitako prestutasunagatik. Bai, nik uste dut 20 urte hauetan azkenik produktu hobetu indala, elkartia sendotu indala, lan asko indak kanpoa behire, baina barrure behire ere elkartik urte mamitsuk eta uste... Euskeraz eskolau da, zendintzat, den gauza natural bat. Gauza natural produktu natural bat, eh? Bai. Guretzat berri izen unan lehenko nobedadi, eh? Bai. Nik emeretzukten azkela, ez emeretzik lehenko. Laro eta marrin, emezazpi, laro eta marrin txan. Emezazpi nazukela sortu nahi, gau gordo berte, euskerazko aldizte o eunkari gizien izatzen. Hau entzat, eunkaria, masixatzen, hau dana naturala egin. Natural jaso dira. Hori, erriko berri, urtideko albustik euskeraz. Pasatzen txiko momentatik. Lokalipen, izarten ditxina. Urtebeten bat, Euskal ja ikusi genunin ja bertzala. Bertzala eta bai. Eta ardune, laugarrengo pixua zentzorik, eh? Ginen, lehenengo txana zentzorik. Eta ardune, aldizkesik hartu, ozea, hartu kajak eta binga gora. Pero bera, banatzeko, claro. Bazterren dingen du? Bakoitzen ezagunek eta bakoitzen gertukuk eta... Bai, piskete idazteko eta piskete bizikena. Asko zei jera neska eta motik zintzen jela pare aldala. Hori asko zaitu dugu. Eta hori lortu ginenan, eh? Hori lortu ginenan. Naiko pareko ditu nan. Baina kolaboratzen ditu talde horretzen dut esan dut, talde ditu. Bai, hori dut, hori Kaldu behar zenberri mateko batera. Jesus Arrizabalaga, Askotiko kultur teknikaria naiz. Sorionak, masixatzeni, hoi urte dutan indeben lanagatik, guk ezkerrak ematik, nire partetik behintzat ezkerrak ematik bestek ez, lagundio dion dana, ekintzek bai behak antolauteku asko izan die, eta guk indik egunetan difuzioa ematen, eta sorionak eta urte askotan olaxe jarraitu. Lehenik eta behin, zorionak, masixatzeni 20 urte ja bete dituzuelako. Baita eskerrik asko lanin jardun deusten da nahi, bai herri mailan, bai administrazioan eta azkenin banan-banako lan horrek dauken garrantzize importanti dalako. Eta bestaldetik animau, bai zuek aldizkaxekin segitzeko eta bai herritarra mailan euskerie txiki-txikietiken, familixen, umietan eta gaztetan geure hizkuntze honetan egunero ibiltzeko eta praktikatzeko eta geure komunikatzeko erie izen daixen mantendu daigun. Masixatzenen 20 urteko historian era askotara et batiz bat sortzailei eta bultzatzailei zorionak. Herritik sortzen dan ekintza, behetik gora zabaltasun osoz eta danan irikita dagola usten den masixatzenen. Jarraitu dezala urte askotan eta berriro zorionak.
Azkeneko alako ilustrazio eskauzi benin, hause da, beni eman zin, baina oin inderrak inik uste eta poz ondixe eman dit, eta, bueno, segi da xela blaxe. Bueno, aldizkai maian ikustet, bat ere joera berriz eta zehaiki, moldatzi eta hor, adibidez webgunekin nik uste pauso oso importanti iman dala. Azken finin publiko objetibo importanti bada gaztiedi, Gazteta iritsi behar da, bai ala bai. Eta gazteta iristeko aldizkaisekin bakarrik guel ez da niku gaur egunin, bai era denbora osun basarin da biltze, eta importanti da webgune oso potente bat sortzi, eta bada oia hori, lortu da, eta gero ba, sortzeien ez da bai dugu xedanak, ba, egunero ba, elikatzi ez, eta bueno, ba, bako ditzet bere ikuspuntutik eta errespetutik, ba, pixkenak hori lantzen jutia, eta ez da bai datzia, eta ba, gazti azkenin gaur egun mundu hortan bizi die, eta daneatik iritzi semate be, eta niretzat importanti hori da, egoera berriz eta moldatzen jakitie. Eta basikue ordune bai hasi ginenin da oine bai iruditzen zait alik eta independente nahi zitie ekonomikoki beti bestela sasiatze gara eta sasiatze ginen baina ekonomisek asko balintzatze askotan eta horre morroitza batzuk egon dizkebe orduan zemat eta independentio hobe beti horre kriston esfuertzu eskatzeu da eta askotan oso zaio da eta momentu hauetan igual zaio baina nik uste horra beti jumer dela o betzet horrenki metali. Eta diru laguntze beti ez dabei da osek egon izan diaz, baina diru laguntze ofizialak egon egin behar du, azken finin herri proiektu bada eta erakunde publiko edo danak nik ustet babes bat eskaini behar ditu gara, hortan ez doz alantzai, baina gero beste alde batetik, osea, beste diru iturri batzuk dukitzi ez, bide zendu izateko, eta gero independentzi hori bat ere lan hildun ematia, editorialin ematia, esati, ba, guk gaiua jorrako, baina ez daukagun menpekotasunik ez alde bateko eta ez bestekoa. Zan edo, ba, azken finin gai bat jartzen imai gainin ikuspegi danak emati, eta askotan ba, ez batzuk eta ez bestik ez diegustua gelditzen, baina behintzat espiritu kritiko hori gordetzie eta hori importantzi emati. Bueno, eta nola ikustu zute Maixixatzenen etorkizuna? Bueno, ba, hogei urtien asma izindik eusko gintzako hori bidik eta idik zabaltzen eta etorkizune herritarrakin eta bereziki bazkidikin babes izango ike eta betatzeat aurre segikula hori arte bezala xe bai, hori da, izangoa bazkidik nahi debena eta lana inberko asko egin herritarrak euskeraz bizi nahi debena gaitzatez euskera, gero eta jende gaixo euskeraz bizi nahi iziteko eta gero eta jende gaixo euskeraz bizitzeko bitarteko jartzeko, jarriz, o, bueno, hortan lan eberko. Bueno, zaso hortan beti aineak horretzen naiz, juntatze gine da, etzan, etzokin, zen ikita ezagun. Rebiztiek. Baina gero, rebizte horri buruz, danakin itziken, batekin da, bestekin daula. Eta aineak horretzen da hori, behin, olako, zera, eta oin izanakin gabiltzen, eta zera, eta hola, eta hama desentzen, jo, bat, gaur, hori itriz, masiatzen, o masiatzen, o haitu den. Zertzaniek ez da, ideik. Ba, esan di behar dut dala. Ba, komentau, hau edana, bai, bezakotak. Atxute, o, bueno, bat eta baina bueno, baina bai ez zubira da Maixixatzen. Maixixatzen aldizkaria 1986ko abuztutik 2009ko maiatzera sartu zen gure etxeetan. Lehenik hilero, 15ero ondoren eta astero azkenik. Lehen egun aleak 14 eta 30 horri artean ibiltzen ziren eta hasierako urte haietan 1500eko tirada izaten zuen aldizkaria. 2003ko uztailean berriz 100. alea kaleratu zuten. Ale berezia izan zen ura. 42 horri zituen eta ordura arteko diseinuarekin egindako azken alea izan zen ura. Bitartean, lanean gogor jardun ondoren, urriaren 3an diseinu berria zuen astekariarekin itzuri ziren. Ordea, 2009ko maiatzaren 15ean, proiektua utzi beharra izan zuen Maixixatzeneko lantaldeak arazo ekonomikoengatik.
Hala ere, lantalde berriarekin eta indar berrituta, 2015ko apirilean berriro kaleratu zuten Masixatzen aldizkaria eta webgunea.